Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más. No me digan más. Albiste baten esanaia gertaera interesdun eta berrien kontaketa baldin bada, 170 ikasle estatubatuar mediku profesionalak izatea, Kubako bekei esker, inolako zalantzarik gabe albistea izan beharko luke. Baina ez da. Lurralde txiroa da Kuba, eta ikasle horien herrialdeak duela 60 urte baino gehiagoko blokeo ekonomikoa biharazi zuen, gaur egunera arte dierauena. Kubako medikuntza eskola latinoamerikarra, ELAM gazteleraz, non pertsona horiek ikasi zuten, Ban Ki-moonen ustez munduko medikuntza eskolarik garatuena da. Hala eta guztiz ere, ez da munduko fakultate honenen zerrendetan agertzen. Harvardeko unibertsitatea da buru zerrenda hauetan guztietan. Egoipar elkarlan honi buruzko edabideek ezarritako iseltasuna gainditzea da erlijioarteko antolakuntza fundazioaren helburua. Izko ingeleraz, bakerako artzainak izenez ezagunagoak dira, eta beka hauek kudeatzen dituzte. Horretarako, Community Doctors dokumentalak gauzatu zuten, alik eta pertsona gehienei jakinarrazteko nola Kubak hainbat gazte medikuntzan trebatzen dituen. Ikasle hauek ezin zuten Ameriketako Estatu Batuetako unibertsitate publikoak balio dituen, $200,000 ordaindu. Dokumentalak agerian uzten du Kubako osasun sistema merkeagoa eta eraginkorragoa dela Estatu Batuetakoa baino. $3,460,000,000 urtean gastatzen ditu, gainerako herrialdeek baino gehiago. Irlako osasun sistema prebentzioan oinarritzen da. 40 urte arreta primarioari lehentasuna eman zaio, aurre heriotza 140%an murriztuz. Estatu Batuetakoa baino basuagoa da. Gainera, Kubak 1000 biztanleko mediku kopuru hirukoitza du. Berritasuna eta interes sozialarengatik, ELAMek trebaturiko 103 herrialdeko 28,500 medikuek biziriko esperientziak, albisteak, elkarrizketak eta erreportajeak sorrarazi beharko lituzkete. Baina ez da horrelakorik. Honen inguruan zerbait argitaratu duten erabide korporatiboak oso gutxi izan dira eta edizio digitalean egin dute, atal sekundarioetan. Esate baterako, El País egunkariak Planeta Futuro sekzioan plazaratu du. Bertan, Kubako ikasleek oso maiz gaizoak hartatzen dituztela azaltzen da, Amerikako Estatu Batuetan ez bezala, non heziketa gehiena ikasgelan den. Ikasle atzerritarrentzat bitzia da ere gaixoen etzera joatea. Estatu Batu errek telebistan soilik ikusten baitute hau. Familiako medikua kontzeptua garrantzitsua da Kubako osasun filosofian. Medikuak egiten dio bizita gaizoari, eta ez alderantziz. Zeinbait mediku Estatu Batuarrek euren pazienten izena dakiten jakin nahi nuke, zioen Brooklyneko ikasle batek. Ikasleriarentzat esperientzia eraldatzailea da. Medikuntza eskola honetan partekatzea eta herritarrei laguntza eskaintzea sustatzen da. Honen truke, ikasle hauei eskolak eskaintzen dien gauza bakarra da, euren herrialdera itzultzean komunitate behartzuak laguntzea. Azkeneko xehetasuna. 1988an, Mitz urakanaren ondoren milaka mediku Amerika resitzea alburu zelarik, medikuntza eskola latinoamerikarra sortzea proposatu zuen Fidel Castrok. Orain antzeman duzu zergaitik humanismoa adibide handia hau ez den albiste?